arratsaldeo guztioi. Honeka Euskal Emakumeen Pensionisten plataforma da. Gure eskubideak aldarrikatzeko eta defendatzeko sortu genuen. Izan ere, pensionista batzuen egoera ekonomikoa oso prekarioa da, bereziki emakumeona. 162 emakumeak lanbide arteko gutxieneko soldataren azpitik kobratzen dute. Alderantziz, 2000-tik gora kobratzen duten emakumeak 118 dira. Beste guztiak gizonak dira noski. Batetik kapitala eta bestetik heteropatriarkatuak genero arrakala are gehiago zabaldu dute. Emakume alargunak dira euskeri bat kobratzen dutenak. Ez da lanik egin ez dutelako, ordaindu gabeko lanean aritu direlako baizik. Nork ordaintzen ditu etxeko lanak eta haurren eta helduen zaintza? Inork ez. Bizitza osoa besteen zerbitzura aritu ondoren, orain zer? Bizkarra ematen digutenei aurpegia jartzera gatoz. Bestalde, bikotekide gizonezkoekin bizi diren asko, indarkeria ekonomikoa zabaltzen dute. Emakume dezente etxean gotortuta daude. Etxeko lanetara eta zaintzara errendituta. Eta hori gutxi balit batzuk entzun behar izaten dute euren gizonen ahotik. Nik ekartzen dut dirua, etxera. Eta zu nire esanetara. Sumisio derrigortu batean bizi dira, eta ez dira gutxi dependentzia ekonomikoagatik banatzen ez direnak. Baita ere bakarrik bizi direnak, kotizatu gabe, baina bizitza osoa lanean aritu diren, emakume pensionistak. 300 eta 400 kobratzen dituzte eta hori onartezina da. Zer esan emakume baserritarrei buruz? Lan produktibo egin dute, baina hori ez da lan. Ez da lan gisa aitortu, laguntza gisa baizik. Hor ere, emakume eta emakumearen lana bigarren mailan. Zer esanik ez sentitzen duten batkardadea. Kalean bizitzea edo baserritan aislatua bizitzea ez da gauza bera. Emakume pensionisten laurdena 600-tik behera kobratzen du. Nola egin aurre eta nola bizi behar dute eguneroko bizitza etengabe garestitzen ari den garaiotan? Gurea dena eta gure eskubidea baino ez dugu eskatzen. Pentsioa eta bizitza duina. 1.184 euro da estatu mailan lanbide arteko gutxieneko soldata. Baina hemen bizitza maila eta garestitzea handiago dela jakina da. Euskal sindikatuak eta pensionistek kopuru handiago eskatu dute, baina ez da onartu. Eztabaidatzeko aukerarik ere eman gabe gainera. Hauxe da gure egoera, gure eskaera. Gora pensionisten eskubideak eta gora emakumeak.